limoi ondoaren loreak. Bizatitan banatutako familia, alde batetik Nikaraguan, Graciela eta Donostian, Inaxi, Violeta, Claudia, Daniela eta Luna. Grazielak Violetari kuadernu sekretu bat eman dio Lunarentzat. Zer egon gote da kuadernu horretan? Luna harritu egingo da? Misterio eta sekretu asko argituko ditu? Graciela eta Inaxi ospitalean daude hil zorian. Zer gertatuko zaie?